Mikel, zer mun junda? Bueno, karrera oso gogorra izan da, hasiera nahiko janoa zen, eta bukaeraldea paregarre petxu sartizkigu eta portua. Eta hor nahiko sufritu dugu, baina azkeneko 10 kilometrotan hobeto sentitu behar eta disputatzeko aukera izan dugu. Sailkapeneko jendengo marretan zaude, hemendik aurrera, bihar batez ere? Bihar saiatuko gara buelta irabazten, baina baki guzai izango gara lidera oso fuerte joalako, eta a ber, zateatzean.